Bertan, itxaso artifizial bati bezain erromantizismo gutxirekin begiratuko dio Julio Villanuevak Leitzarango autobideari. Ekintzaile ekologistaren garapenkeriaren aurkako Barkatu, alde zarra? Bai, giga ezkerrera, gero giga eskubira. Entzuten gigazu? Imagigatzen, gigaragarria da. Gigatu zaitez nitaz. Giga ezkerrera. Oraindik ez dakizu, zatoz Euskaltelera zuntz, mugikor eta telebistarekin eta eskuratu beste linea bat giga mugagabeekin doan. Maiatzaren 28an hauteskunde gaua 11. Arratsaldeko 6etatik aurrera saio berezia naiz irratiarekin elkarlanean. Emaitzen jarraipena, datuen analisia, zuzeneko konexioak hiriburu guztietatik eta gehiago. Maiatzaren 28an jarraitu hauteskunde gaua 11. Sortzi greba egun egin dituzte Bizkaiko zahar etxeetako elako langilek eta goizean heldu dira akordiora patronalarekin. 2 urteko lan gatazkaren ostean lortu dute hileko soldata 1.460 eurotik 1.800 hitzarmenak 5.000 langile dute ELA eta LAB sindikatuek deituta. Alde beretik, Arabako lehen hitzarmena negoziatzea eta sinatzea exijitzen dute eta beste alde batetik Bizkaiko eta Gipuzkoako adinduen egoitza pribatuen baldintzak izatea ere eskatzen dute. Entzun ditzagun. Nahi duguna da Arabako lehenengo hitzarmena eta bigarrena da Bizkaia eta Gipuzkoako ekiparazioa. Azken finean langile hauek 1.682 ordu lan egiten dute, 1.000 eurogati eta Bizkaian 1.582 ordu 1.200 eurogatik. Orduan nahi duguna da haien ekiparazioa. Osea, lan berdina, soldata eta baldintza berdina. Negoziazioa guztiz blokeatuta dago, guk etengabe aldatu dugu gure eskaera, gure plataforma, soldaten aldetik, eta bueno, orain egoera, da azken mai negoziatzailea martxoan izan genuela, martxoaren 15ean, eta gaur egun ez daukagu inolako erantzunik. Adegi patronalak eta ELA eta UGT sindikatuek astearte honetan sinatu dute Gipuzkoako metalgintzako hitzarmen berria. Maiatzaren 11an itxi zuten akordioa eta gaur irudikatu dute akordioaren sinadura. 4 urterako akordioa da, 30.000 langileri baino gehiagori eragingo die eta soldata igoerez gain azpi kontratatutako langileen subrogazioa eta euskararen normalizazio plana jasotzen ditu. Bilbotik eta Bergaratik oinez Gasteizera 1.400 euroko pentsioa eskatzeko. Atzo guerdian abiatu ziren pentsiodunak eta ostegunean iritsiko dira Gasteizera. Beste martxa bat gaur hasi da Agurainen. 3 zutabeak Gasteizen bilduko dira etzi, Carlos Lena enperadorearen plazan eta handik manifestazio bat egingo dute. Autobusez joandako pentsiodunak ere batuko zaizkie. Lehen eguneko balorazio positiboa egin dute. Eta 80 euro gutxienezko pentsio hori danontzat lortzea. Eta horretarako, Madrileri eskatu badiogu be, Madrilen momentu honetan ondino, betxar Madrileak ez du zehaztu dirurik horretarako, eta bueno, bitartean eskatzen dotzegu, bai Gasteizko gobernuri eta bai Iruñako gobernuri 1.080 eurora pentsio guztiak osagarritzea. Hori da guzti honen helburua. Alerta horian dago Nafarroako Foru Erkidegoa. Gaur alerta ezarri du ekaitz eta euri arriskuagatik. Bereziki, Erribera inguruan bota du euria, ordubetean metro karratuko 40 litro botatzea espero izan da goizean eta eguerdi partean ere. Hala ere, badirudi iparraldean, asteburuan uholdeak kaltetutako eremuan euriteak apalagoak izango direla. Hori bai, ezegonkortasuna izango da nagusi eta tarteka ekaitzak joko du. Joan den ostiral gauetik larunbat goizaldera bitarte izan ziren euriteek kalte handiak eragin zituzten Urumealdean eta Bortzirietan. Zehazki,
Herri kaltetuenak Arano, Bera eta Lesaka izan ziren eta asteburuan auzolanean aritu dira garbitzen ahal izan duten neurrian. Behintzat, atzo hasi ziren kalte horiek neurtzen eta behin-behineko txostenak egiten. Gainera, Gipuzkoan Ereñotzuko eta Pagoagako inguruak hondamendi eremu izendatzeko eskatuko dute joan den asteburuko euritek eragindako kalteengatik. Asteburuan, Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euri jasa bortitzek uholdeak eragin dituzte Lesakan, Beran eta Aranon. Zorionez, ez da hildako ez da zauriturik izan, baina kalte materialak handiak izan dira. Nafarroako gobernuak iragarri du, aste honetan bertan onartuko duela hondamendi eremu izateko eskaria gobernu bileran. Bitartean, kalteak jasan dituzten personek zuzenean joal izanen dute ekonomia ministerioko aseguruen konpensazio partzuergora. Azken honen kalkuloen arabera, kalte materialak 4 eta 5 milioi euroren artekoak izan daitezke. Kiroletan berriz, bizikletaren erabilera sustatzeko eta 2023ko turrari ongietorria emateko jaialdia egingo dute. Maiatzaren 7an Donostian izan zen, ekainaren 4an berriz Arabako hiriburura ailegatuko da eta ekainaren 25ean Bilbora iritsiko da. Azkenean ikaragarria da, ikusi dugu hemendik Euskal Herriko itzulia ateratzen denean, oso polita dela eta orain Frantziako turra izatea, txirrindularitzan munduko eventu handiena dena, ikaragarria da bai. Ongetorriak arratsaldean gaur albistegira. 78 greba egun egin dituzte Bizkaiko zahar etxeetako elako langilek eta goizean heldu dira akordiora patronalarekin. 2 urteko lan gatazkaren ostean lortu dute hileko soldata 1.460 eurotik 1.800 igotzea 2025erako. Hitzarmenak 5.000 langile baino gehiagori eragiten die. Bestalde, Araban zahar-egoitzetako langileek lehenengo greba egun abiatu dute ELA eta LAB sindikatuek deituta. Alde batetik, Arabako lehen hitzarmena negoziatzea eta sinatzea exigitzen dute eta beste alde batetik, Bizkaiko eta Gipuzkoako adinduen egoitza pribatuen baldintzak izatea eskatzen dute. ELA eta LAB sindikatuek 2 greba egun deitu dituzte maiatzaren 23an eta 24an Arabako adinduen egoitza pribatuetan eta etxebizitza komunitarioetan. Lehenengo greba egunean manifestazioa egin dute Gasteizen. Arabako lehen hitzarmenaren negoziazioan patronalen blokeoa salatu dute. Azaldu dutenez, urrian egin zituzten lehenengo manifestazioak eta grebak eta egoera aldatu ez denez, aldarrikapenak berriz kaleratzea erabaki dute.
Nahi duguna da Arabako lehenengo hitzarmena, eta bigarrena da Bizkaia eta Gipuzkoako ekiparazioa. Azken finean, langile hauek 1.782 ordu lan egiten dute, 1.000 eurogati, eta Bizkaian 1.582 ordu 1.200 eurogatik. Ordune nahi duguna da haien ekiparazioa. Osea, lan berdina, soldata eta baldintza berdina. Negoziazioa guztiz blokeatuta dago, guk etengabe aldatu dugu gure eskaera, gure plataforma, soldaten aldetik, eta bueno, orain egoera, da azken mai negoziatzailea martxoan izan genuela, martxoaren 15ean, eta gaur egun ez daukagu inolako erantzunik. 4 urte baino gehiago daramatzate sektore honetarako hitzarmen bat eskatzen. Sindikatuek sektore feminizatuko langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatu dute. Arabako Foru Aldundiari eskatu diote zaintzak negoziotzat ez hartzeko eta azpimarratu dutenez zaintzak publikoak izan behar dira. Maiatzaren 23an manifestazioa egin dute 11etan plaza berritik Aldundira. Maiatzaren 24an berriz 11etan elkarretaratzea antolatu dute Los Desamparados plazan. Greban ere jarraitzen dute Osakidetzako langile azpi kontratatuek lan baldintzen homologazioaren defentsan. Grebalariek 5 eguneko kanpaldia abiatu zuten atzo Gurutzetako ospitalaren aurrean. Osakidetzak azpikontratatutako garbitzaileek beste urrats bat eman dute lan gatazkan. 5 eguneko kanpaldia abiatu zuten astelenean Gurutzeta ospitalaren atarian. Greban daude langileak elak deituta 95 egun daramatzate lanera joan barik, eta LAB, UGT, Komisio Obreras eta SK intersindikalak deituta apilen 26tik grebara batu ziren bestain bat. 5 urte daramate lanituna berritu barik eta Osakidetzak azpikontratutako garbitzaileen aldarri nagusia lan baldintzak Osakidetzako langileekin homologatzea da. Bere garaian baldintza horiek adostu zituzten sindikatuek enpresekin eta Osakidetzarekin, baina orain Osakidetzako zuzendaritza homologazio printzipio hori hausten ari dela salatu dute. Garria eta lotsagarria iruditzen zaigu zuen jarrera. Urte bete baino gehiago irekita daraman lan gatazka baten aurrean. Osasun sailak beste alde batera begiratu du. Horrez gain, negoziaziorako borondaterik ez izatea leporatzen diote Osakidetzari, baina bien bitartean Osakidetzak dio ez dagokiola berari bereaz den pertsonalen lan baldintzak negoziatzea. Eta langileek argi dute prest daude protestak areagotzeko horrela jarraituz gero. Ez behar baten berri eman behar dugu ere. Joan den astean, Zaldibarren istripu ez traumatikoa pairatu zuen langilea hil eginda. Industrias Gonzalo Arizaga enpresan, 52 urteko langileak istripu ez traumatikoa izan zuen eta erietxean egunak pasa ostean hilda zauriei ezin eutsi. Zain zuzen ere, gaur, maiatzaren 23an, LAB sindikatuak elkarretaratzea egindu Iruñean, azken egunotan Nafarroan 2 langile hil direlako. Dagoeneko 23 pertsona hil dira urten lanean Euskal Herrian. Bestetik, atzo iragarri zen Bizkaiko ostalaritzako langileek lanuzteak egingo dituztela ekainaren batean. ELA, LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek 3 orduko 3 lanuzte iragarri dituzte hitzarmen duina eskatzeko. Eta munduko bankuak beken antolatu duen kongresuaren aurka protesta egin dute hainbat eragilek. Eskubide sozialen gutunak, EH Kapitalari plantok eta Jauzi Ekosoziala plataformak deitu dituzte protestak. Euren aburuz, bankuak bere jarduna berdez tindatzeko antolaturiko konferentzia bat da Barakaldokoa. Datozen egunetarako ere, hainbat protesta daude deituta. Eta guraldiari dagokionez alerta horian dago Nafarroako Foru Erkidegoa gaur. Estatuko Meteorologia Agentziak alerta ezarri du ekaitz eta euri arriskuagatik. AEMeten arabera,
Egun osoan botako ditu zaparradak eta arratsaldetik aurrera ekaitzak izango dira protagonista hainbat lekutan. Hala ere, badirudi iparraldean asteburuan uholdeek kaltetutako eremuan euriteak apalagoak izango direla. Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euri jasabortitzek uholdeak eragin ditu Beran eta Lesakan, eta kalteak sortu ditu bigarren mailako sareko 3 bideetan. Aranoko herrigunean eta inguruko hainbat baserri errepidez inkomunikatuta utzita. Gobernuak Ilarrate gainako beran egin duen euri neurketan 101 litro metro kuadroko prezipitazioak jaso ziren. Lesakan hasta Zelaietako euri neurketan metro kuadroko 43 litro jaso zituen, eta Goizuetan metro kuadroko 40 litro. Añarbeko Gipuzkoa presaren euri neurgailuak, justoki Aranotik gertu dagoenak, 241 litro jaso ditu metro kuadroko eta prezipitazioak pilatzearen ondorioz, Berako eta Lesakako hiriguneetan kalteak eragin ditu etxe bizitzetan eta bajeretan, bi hauek urez betez. Kalteak beran bildu dira bereziki, zia errekak gainezka egin eta gero. Lesakan bertzalde, Luis Ibatek 15 etxe bizitza inguru kaltetu ditu. Pasatu dena hori, goizeko laurden gutxitan edo nik deiba jasotzen dut, Sos Navarratik, eta zia erreka hori gainezka egindula, eta hurbiltzen naiz nire gelako lehiora, eta ikusten dut Kantxonberri auzoa dena erreka bat dela. Eta hortik, aktibatzen dugu emergentzia plana bigarren mailakoa eta jendartea bisatu, bomberokin egon eta dena martxan jarri. Erran behar da, hori, pare bat ordutan gertatu dela dena, 120 litro edo erori omen dira eta ordua ere alakoa zen, gauez eta alde batetik pentsatzen genuen, eguerdiko 12 gertatuko balitz, igual jende gehiago dago kalean eta bar. Eta urak karri duen indarra izugarria izan da, kotxeak mugitu ditu, eta Ramirez presidentea ordea, Beran eta Lesakan izan da. Kalteak baloratu eta errepideak konpontzeko tenorea heldu da. Bitartean, herritarrak auzolanean orain ezker eskuin garbiketa lanetan. Nafarroko gobernuak iragarri du asteazkenean onartuko duela hondamendi eremu izendatzeko eskaria gobernu bileran. Bitartean, kalteak jasan dituzten eta segurua duten pertsonek zuzenean jo ahal izanen dute ekonomia ministerioko aseguruen konpentsazio partzuergora. Azken honen kalkuloen arabera, uholdeek 4 eta 5 milioi euro arteko kalte materialak eragin dituzte zonaldean. Besteak beste Gasteiziriko makila eskuratzeko lehian dauden hautagaiekin eta zerrendakideekin izan da Hamaika telebista gai ezberdinen bueltan solasean. Energia berriztagarriak eta bizitzaren garestitzeak suposatzen dituen arazoak izan dituzte hizpide. Argi dago erregai fosilen erreketaren denpora pasatu egin dela. Oain, nolabait hori, energia berriztagarriak bultzatu behar ditugu. Eta Gasteizko udalan ja hasi gara bide horretan. Alde batetik, gero eta instalazio fotovoltaika gehiago dauzkagu. Momentu honetan, ia nolabait udalaren eraikin guztietan, teilatuetan ari gara jartzen nolabait instalazio fotovoltaikoak. Hori da bidetariko bat. Eta bigarren bidea da eolikoak bultzatzea. Ez bakarrik Gasteizko udalaren eremuan, baizik eta Araba osoan nik uste dut energia eolikoa bultzatu behar dugu, alde batetik hori energia berriztagarriak direlako eta erregai fosilak alde batera utzi behar ditugulako. Esate baterako, uste dugu energia berriztagarrien edapen bat behar dela hirian eta edapen hori izan behar dela adostua eta izan behar dela planifikatua. Uste dut ja berandu gabiltzala plaka fotovoltaikoei dagokienez, estalki guztiak egon beharko lirateke edo gehienak plaka fotovoltaikoekin beteta, eta horren inguruan egin ditugu proposamenak. Beraz, horre uste dugu, ekimen potente bat egin zitekeela energia berriztagarriak modu adostu eta planifikatuan egiteko. Baita ere uste dugu badela garaia komunitate energetikoak egiteko auzoz auzo. Eta gero uste dugu horrekin lotuta
lan egin behar dugu etxebizitzak eraberritzerakoan, ja eraberritze horiek egin behar dira efizientzia energetikoaren ikuspegitik, eta horretarako proposatzen dugu aholkularitza egitea auzo-auzo, jendeari erakusteko nola sortu komunitate energetiko horiek eta zer nolako laguntzak dauden horretarako eta zer nolako laguntzak dauden eraberritzetarako, eta aholkularitza lan hori egin behar den auzo-auzo, egin behar da baita ere enpresentzat. Enpresek ere behar dute haien jarduna, parametro iraunkorragoetan planteatu eta laguntza behar badute, bai teknikoa, bai juridikoa, horretarako prest gaude eta EH Bildutik uste dugu horiek direla landu beharreko pausu nagusiak energiaren inguruan. Energia berriztagarriak gaur dira gure lan egin behar ditugun ildo bat, ze krisi baten aurrean gaude. Eta horretan gu beti esan dugu aurrera egin behar dugula kooperatiba energetikoekin eta merkeagoa izan behar dela energia. Horretarako bide eta berriztagarriekin eta aprobetxatu egin behar dugula gure teilatuetan daukagun aukera hori, eta horretan lan egin nahi dugu. Zuk esan duzun, energiaren prezioa asko igo da, hiritarrentzat, herritarrentzat eta udalarentzat bebai. Udala azken urteetan bere energiaren gastuak bikoiztu egin dira, udalaren energiaren gastuak. Hori alde batetik. Eta beste aldetik, gu jakitun geunden, hiritarrak ere asko sufritu dutela energiaren igoera, ezta? Eta horregatik nik uste dut, komenigarria dela gogoratzea, Gasteizko udalak oso ekintza berezi bat bultzatu zuela, ezta? Duela urtebete bat. Gasaren igoeraren prezioa sufritu dutenak laguntza berezi bat jaso dute udalaren ikuspuntutik, ezta? Udalaren partetik. Kasu honetan, 3 milioi baino gehiago gastatu dugu hiritarraren nolabaiteko leuntzeko gas prezioaren igoera hori, ezta? Udaletatik eragin daitekela jada etxe bizitzen, alokairuen merketzean, orain badaukagu etxe bizitza lege bat ia aprobatuta dagoena Madrilen, EH Bilduri esker aprobatu dena, eta horri esker, auzoz auzo, area tensionatuak deklaratu ahal izango ditugu, eta beraz hori da gure proposamena, eta horrekin alokairuen prezioak jeitsi, edo gutxienez mugatu, eta horrekin erraztu bizitza gaizki pasatzen ari direnei, eta bereziki gazteei. Uste dugu gazteen emantzipaziorako tresna nagusia, izan beharko litzatekeela alokairuen prezioari muga jartzea, eta EH Bildutik hori egin. Azkenean lan egin behar dugu gasteiztarrak hobeto bizi egiteko. Horregatik kooperatiba energetikoak edo horrek energia merkatzeko bidea lortu behar dugu. Horretarako estatu mailan lortu genuen gasaren topea eta hori izan behar da bidea. Enpresen handiko benefizioak gutxitu jendeak hobeto bizi izan ditzala. Eta azpiegiturei dagokionez, abiadura handiko trenaren proiektuaren arira, Landarlan ingurumen elkarteak jakinarazi du Espainiako garraio mugikortasun eta hiri agenda ministerioak hasi dituela dagoeneko ibilbidearen zundaketa lanak, Aralarren, Nafarroako aldean, Sakanan, hain zuzen ere. Gipuzkoako udalek jasoa dute jada lan horiei buruzko dokumentazioa, besteak beste, Ataungoak eta Idi Altzabalgoak. Baina oraindik erabakitzeke dago korridorea nondik egingo den, Ezkiotik edota Gasteiztik. Aralarko zundaketa lanekin hasi dira abiadura handiko trena hortik igarotzeko aukerekin. Eremu horretako udalek, Idi Altzabalgo eta Ataungo udalek jaso dute azterketak egiteko baimen eskaria. Orain zehazteke dago baina, Nafarroaren eta Euskal Herriko atelakoaren loturan nondik egingo den, Gasteiztik edota Ezkiotik. Duela hilabete batzuk, instituzioek argi utzi zuten zein aukera lehenesten zuten. Espainiako gobernu eta Nafarroa Gasteizen alde agertu ziren, Jaurlaritzak Ezkioko lotura nahiago zuenean. Lehenengo kasuan Altsasu Gasteiz aukerak azpiegitura bikoiztea eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke Sakana bitan zatituz.
Sakanari eta lautadari eragingo die oztopo natural eta sozial gisa, bertako biztanleek lurraldarekin duten harremana modu garrantzitsuan aldatuz. Ezkioko aukerari dagokionez, alternatiba honek bere gain dakar askoz laburragoa dela, baina bi aukeren artean garestiena. Aurrekontua 2.000 milioi eurokoa litzateke. Gainera zailtasun tekniko handiagoak ditu AHT-ak Aralarko mendigunari aurre egin beharko bailioke. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatza da, gutxi gora bera Lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Ezkiotik barrena Donostia eta Iruña 53 minutuan lotuko lituzke AHT-ak. Gasteiztik barrena berriz ordu betean. Era berean Gasteiztik Iruña Bilborekin 40 minutuan eta Ezkiotik ordu betean. Bien arteko ezberdintasun nabarmenena iraupenean dago. Momentuz ez dira akordio batera iritsi, baina lotura alde batetik edo bestetik egin bi proiektuekin aurrerantz jarraitzen dute. Izan ere Espainiako garraio mugikortasun eta hirigenda ministerioak dagoeneko eman ditu Aralarren egin behar dituen zundaketa lanekin hasteko lehen pausoak. Gipuzkoako udalek dagoeneko jaso dute lan hauen dokumentazioa eta baimen eskaria. Eta udal hauteskundei lotuta, Gasteizko hautagaiek eta zerrendakideek hirian bizikletaren erabilera sustatzeko konpromisoa eta hurrengo legegintzaldirako proposamenak aurkeztu dizkigute. Gasteiz oso bidegorri sare potoloa dauka, oso sare importante. Hori indartu behar da, bi modutara. Alde batetik, sare hori luzatu egin behar dugu, kilometro gehiago egon daitezen, eta horrez gain, bereziki sare pixka bate, aintzinakoak geratu direnak berritu behar ditugu. Eta horretan jarriko dugu indar osoa. Sare, oain martzan daukagun sarea berritu egin behar da, berriro modu egokian jartzeko, eta bestaldetik luzatu behar ditugu oain daukagun sarea, ezta? Txirrendularien azpigiturak hobetu behar dira, bidegorriak hobetu behar dira, asko daude, baina denak ez dira egokiak. Gure ustez behar dugu hirian ordenantza bat, mugikortasun ordenantza bat, proposatu egin dugu ja horten, proposatuko dugu berriz datorren urtean, eta ideietako bat da bidegorriak hobetzea. Nola proposatzen dugu hobetzea? Uste dugu kaltzadara jetxi behar direla bidegorriak, baina modu segregatu batean. Eta horrela, txirrendulariek segurtasuna ikusiko dute eta uste dugu horrela gehiago erabiliko dela. Jendea ez du nahi bizikletak kaleetatik joatea eta bizikletak nahi dute kotxeekin joatea, baina horretarako behar dugu trafikoaren baretzea, hori derrigorrez egin behar dugu eta gu egiten dugun apustua da Gasteiz 30 kilometroko hiri bat izatea. Horretarako adostasunak eta eskua zabala daukagu adostasunak heltzeko, ze ulertzen dugu legealdi honen azkenean ikusi dugula EAJak eta Alderdi Sozialistak ez dutela izan aukerarik, ez dute lan egin mobilitate plan hori aurrera eramateko. Eta kulturarloan Irulegiko eskuari eskainitako erakusketa bat ondu du Nafarroako eskua aldunak elkarteak Iruñean. Ikus dezagun. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Thatchers taldearen goizean Oskorri abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte.